ariketa honetan NPN etengailu ariketa tipikoa daukagu. Esaten digute sarrerako bi tensio maila, kasu honetan 10 eta -10, informazio txartel honek gehienez eman dezaken intensitatea, miliamper bat, baina hau ez eta erabiltzen diseinatzeko. Hau bakarrik ikusten da, hemen diseinatzen dugun base intensitatea, hau baino txikiagoa dela. Eta hemen LED diodoa honek behar ditu 30 miliamper, hemen ikusten dugun bezala, eta zer gehiago? Gero betata datuak ezaugarri horri batzuetatik ateratzea eskatzen dute, hemen erakutsi behar izan nik nola ebatzi, bale? Besterik ez nik uste dut, bale? Gero eskatzen dute ze hauek masimoak, eta, bueno, hasi gaitezen nora iten diren, ariketa guzti hauek berdinak direla, erditik entzen naiz, eta gora kara ematen dut. Eta ikusi ezagun hau nola diseinatu behar dugu. Orduen, LED diodo honek 30 miliamper behar baldin baditugu, guk nahi dugu, hau 10 voltio denean, guk nahi dugu, hau asetzea 0,2 jarriko dugu, ez badigute esaten, 0,2 voltiotara asetzea, eta asetuta dagoenean hemen 30 miliamper izatea. Urdina jarriko dut, aurreko ariketaren kola daukat, hemen txe. Guk nahi dugu, LED diodo horrek behar dituen 30 miliamper izatea. Eta hori lortu behar dugu, diseinatzen RB, hau asetuta dagoenean, intensitate hori izateko. Orduan nola diseinatuko behar dugu RB? Hau asetuta dagoenean, maila hau egin beharko da. IC hori edo VCC, ken atari tensio dela 3 voltio, horre ariketan esaten duten bezala, ken hau egin dezagun. VCC, ken 3 diodoaren atari tensioa direla voltio, ken transistorearen VC SAT, 0,2 hartuko ditugula. Zati nahi dugunan intensitatea, 30 miliamper, hau da guk nahi dugun kolektore erresistenzia. Orden hau horrelaxe diseinatuko genuke. Asetu behar dugu transistore hau 0,2 voltio izateko, hau izan behar da 3 voltio, elikadura dira 15 voltio, eta intensitatea hau nahi dugunez, RB horrelaxe diseinatu behar dugu, intensitatea hori izateko guk nahi dugun bezala. Orain behar duguna da, hau denean 10 voltio, guk nahi dugu hau asetzea, intensitatea hau izateko. Eta asetu behar dugu, pentsatu dezagun, bale, hau, intensitate hau, baldin badaukagu, ze base intensitate minimoa beharko genuke horrelaxe horrutzailegatzeko aktibo dagoenean. Pues, intensitate minimo hori izan behar da, guk nahi dugun IC hori zati beta minimoa. Hemen pensatu dezakezu pixkatxo bat, eta horrelaxe diseinatzen badegu, beta handiago aldin bada, transistore aldatzen badegu, horren intensitate altuago izan behar du, eta asetuago egin behar da. Beraz, gutxienez intensitate hau behar dugu. Beraz, hau 10 voltio denean diseinatu dezakegu erresistenzia hau intensitate hau izateko. Baina hor egongo ginen asetasun aktibo mugan. Beraz, diseinatu behar dugu ez honentzat, baizik eta handiago egin behar dugu. Erresistentzia txikiago hau hartu behar dugu, 3 aldiz txikiago egin behar du, edo intensitate hau 3 aldiz handiago egin behar dugu, eta diseinatu behar du intensitate hau izateko. Beraz, orain maila hau egiten badegu intensitate honekin, erabaki dugun intensitate hau, behar duguna baino 3 aldiz handiagoa, erresistentzia hau diseinatuko genuke, erorduen maila horretan, V-control, denean 10, V-control, ken hau ondagoenean 0,7, V jarriko dut formula, zati IB minimoa, barkatu, IB minimo hau, izan berda, nahi dugun erresistentzia, baseko erresistentzia hau. Vale? Horrelaxe diseinatuko genuke, eta ariketa guztiak berdinak dira, eta horrelaxe egiten dira. Zer gehiago eskutzen dute? Bai, zehaztu ze transistore beharko genuke ariketa honetan, ze VCE max. Hau, moztuta dagoenean, transistoreenek jasaten duen VCE da 15 voltio. Beraz, VCE max 15 voltio baino altuagoa. Ze IC max izan beharko genuke? Diseinu honetan, IC da 30 miliamper. Behar dugun transistorea da, onartzen duela intensitate hori baino altuagoa. Eta ze beta minimoa? Hau kalkulatu beharko genuke. Hau da, begira. Suposatu hemen gaudela. Daukagula asetuta transistorea eta intensitate hau daukagula. Berriz daukagu txartel honek ematen duela gehienez intensitate hau, miliamper bat. Eta demagun, miliamper hori dela ja asetzeko behar dugun base intensitatearen irukoitza. Orduen demagun intensitate hori, miliamper bat, ja dela 3 aldiz behar duguna hori da ez ba, nola izango genuke?
dela 3 aldiz behar dugun intensitatea horixe da, asetzeko. Orduen IB minimo hau, IB beharko genukena izango zan miliamper hori zati hiru. Eta intensitate horrekin asetzeko transistore hau beharko genuke hori bider beta kalkulatu beharko duguna izatea 30 miliamper. Hauxe izango zen despejatu beharko genuken, bakandu beharko genuen beta kalkulatzeko eskatzen digutena. Honek ematen du baldin badu miliamper bat hori izan beharko zen behar genuenaren hirukoitza, horrexe kontuan hartu dugu, eta hori bider beta da justu behar duguna asetzeko. Orduan beta minimoa hemendik kalkulatuko genuke. Hau izango zen, 30, uste da baten dela, 80. Eta hor ariketan eman diguten ezaugarri horietako transistoreak hori baino altuago daukate. Beraz, horlaxe izango zen ariketa honen ebazpena.